Gaurkoan, bi gonbidatu ditu Gasteizen, alde batetik Ibai Arrieta argazkilaria eta bestetik Gorka Urbizu musikaria. Ongi etorri gure kulturaren birika honetara, ongi etorri Alabei Irratira. Gorka, ibilbide luzeko euskal musikalaria zara, Nahita Nahiez, Berri Txarrak, Peiremans eta Katamalo taldeetan aritu zara. Horren dela lau urte Berri Txarraken agurraldu zen, orain bakarkako lehen lana aurkeztu berri duzu. Espero zenuen harrera izan aldu bakarkako diska honek. Bueno, espero nuena, baina asko zere beruagoa, ez? Izan dira lau urte elkarrizketarik eman gabe, kontzerturik eman gabe, pixkan ere zulotxoan hor sartuta, sortzen eta bilaketa prozesu batean. Eta diskoaren kaleratzea ere nahiko berezia izan da, inongo aurrekaririk gabe, aurre... Zan egun single aurrek... Ez dakit ez? Aurreko singleik erakutsi gabe, inongo informaziorik eman gabe, bat batean atera duen, astelen baten, astelen buruzuri baten, urtarrilean, olako egun. Oso, bueno, ez dakit, zan eizu komertziak igualetzela aukerarik onena, baina, bueno, alaxe nahi nuen, ez? Dana bat batean osorik eman eta inongo aurrekaririk gabe. Eta orduan, bueno, nire ideia zen, bueno, ba, igual oso adi dagoena enteratuko da, baina beste jende asko igual, ba, pixkanak gerturatuko da diskorantz, ez? Edo, alako zerbait, eta kontrako izan da, ez, justo izan da, ba, bai, olako zalaparta sortu da, bai, bai sararekin, bai, bueno, preorderra viniloarekin eta gortu egin da, eta olako gauza, bueno, alde batetik harrituta, bestetik oso pozik, esan nahi zute, ba, laurteren bueltan ikustea jendea hor dagoela, eta diskoa, nire ustez disko oso espirituz txikia da, ez dakit, oso zaindua eta bar, baina, bueno, oso aldarte, ez dakit, soseguzko disko bat da, eta non espero alako harrera berorik lehenengo minututik, ez esan nahi dute, eta bueno, oso eskertuta entzulearekin bai. Lehenengo zuzenekoak dagoeneko eman dituzu, areto oso eder batean, Intxaurrondoko kulturretxean, 51 hilabete ondoren, oholtza batetara igozara, zer nahi duzu sortzea zuzenekoetan? Bueno, ni bilatzen duena da, irismena edo konexioa, ez, bai, kantuei lehentasuna bandiet erabatekoa, bai aurkezteko moduan, bai grabaketan, bai oso disko soila da, oso disko biluzia, oso gordina, eta orduan ez dago besterik kantu bat, sorta bat daño, ez, esan dezagun. Eta nahi du, nahiko nukena da kantuak konektatzea jendearekin eta alderantziz, ez, jendea konektatzea kantuekin eta uste dut ba, gertatzen ari dela, ez, harrera horrek egin batean hori esan nahi du, eta gero jadanik eman ditugu zuk esan bezala hiru kontzertu eta bueno, sortu den energia bola hori izan da ikaragarria, ez? Eta hori beira, orain Lozorroan egon naizen tarte honetan ez nuen bereziki faltan botatzen zuzenekoa edo zuzen taula gainera igotzea, baina orain ja diskoa kalean denetik, ez? Banuen gogoa kantu hauek partekatzeko eta izan da ikaragarria. Eta taldean ere bueno, gure artean bada holako sortu da holako kimika. Hainbeste landu dugun zerbait ez azkenean ja partekatzen zunean orduan hartzen du zentzua denak, ez? Eta izan da, bueno, ba, gero hor kamerinotan denak elkarri sarkatzen eta ba, oso politia izan da bai. Besoen azpian diska batekin itzultzeko ezustekoa eman berri duzu, baina egiazki esku batean diska eta bestean liburu batekin itzuli zara. Kaier bat zer aurkituko du bertan? Bueno, hau da bada nik uste dela, azken batean, diskoaren osagarri perfecto bat, ez, olako gutizia bat bada, kariño handiz egindakoa, diskoa bezalaxe, eta uste badagoela koherentzia estetiko bat, ere, batez ere Ibai Arrietaren argazkiak, eta diskoak daukan, edo zabaltzen duen mezu hori, horren artean badagoelako koherentzia estetiko bat, esango nuke. Eta, bueno, azken batean, diskoa, hasiera bat izan da, disko bat, bueno, oso baldintza berezietan grabatutakoa, ez? Azteko espazioak dena zipristindu du, esango nuke, eta hau egin dugu Lleida gizonako olako antzokizar batean, Kriston xarma daukan toki bat izan da, eta uste dute horrek eman diola ja zerbait diskoari. Grabatu dugu 8 pistako analogiko batean, horrek ere baldintzatu du erabat, grabatzeo prozesua, eta nolait ere, bueno, ba, Ibai ezagutzen nuen aurretik, eta sortu zen alako ideia bat, bueno, nik
Aurre ikusten nuen tokia behintzat berezia zela, eta ekoizleak ere Jordi Matas eta bai Joan, bueno, soiltasunerako bidaia honetan eta muinerako bidaia honetan, ba, bat egiten genuela eta nolait ere zen, ostia, ibai, etorri ona, ekarri kamara eta pasa hemen bihiru egun, eta abeste pasatzen den, ze irudipena daukat hemen, bueno, zerbait gerta daitekeela, ez. Gero zein godu honekin ikusiko dugu aurrerago, nordaki ez. Eta, bueno, ibaik eskerrak ba onartu egin zuela, eta bueno, azkenean emaitza, bueno, sortu zen liburuxka hau egiteko ideia. Nik ba neuzkan nere zeagoa, rapunteak eta zirriborroak nere kuaderno pertsonalean, eta hemen ere eskaneatu izan ditugu. Garbin Ortega editorearen erokeria batetik ere abiatutako zerbait bada, esan ez, ostia, zegatik ez duzu egiten olako zerbait, ez, liburua, irudiak, nere oharrak, Alex Cabezaren fotogramak 16mm-tan ere grabatu izan dugu. Eta, bueno, artisautza lana edo analogikoaren mundu horrek badauka garrantzi berezia prozesu guztian eta hasiera baten, ez? Eta kaier batek ere uste dut bat egiten duela horrekin, eta, bueno, azken batean da osagarri moduko bat esango nuke. Ibai, urteak daramatzazu Gorkaren proiektu ezberdinetan argazkilari bezala parte hartzen. Zein alde nabari duzu Gorkaren ziklo berrian eta zer nabarmenduko zenuke ba gaur Gasteizeko Eva Forest liburutopian aurkeztera zoazten kaier bat honetatik? Ba, nolabait esango nuke, bueno, ez da gauza berria zentzurtan, hau aipatu da, gauzak sinpletasunera edo simplifikatzeko joera hori, ez? Ni nolabait berri txarraken ikusi arte bira jarraitzen egondu nintzen 2019an, eta hori argia eta zarata baldin bazen, hau da alderantzezko bidea, ez? Alegia, kanpoko zarata isildu eta barruko zarata horri entzuten jartzeko jarrera hori, ez? Eta orduan estudiora joatean, claro, berak aipatu zian bezala, komentatu zian, ba bueno, estudio grabaketa bat izango da ta beste, eta nik uste dut nahiz ta berak hitzez adierazten zidan zerbait ezberdina edo gertatzera zihoala edo alderantzizko bide bat egin nahi zenuna argi eta garbi markatze zidan Gorka zentzurtan, baina bertan egon arte, ikusi artean bertan zehari zen pasatzen, ez nintzela kostiente zertzen egin behar zena eta zala barruko zarata hori entzun. Eta fotografikoek ere nolabait nire egiten dut baita jarrera horri, ez? Eta era berean hori, ba, prozesu hain nolabait esateko hori aipatu izan du, ez, ensaioak ia ensaiatu gabe grabatu den zera bat. Orduan, egoera hortan dagoen grabaketa batean jarraitzeak, prozesu hori jarraitzeak sortzen dituen zalantzei eta sortzen dituen egoerei erreparatu, eta nolabait da hori, kanpoko zarata hori horretatik aislatu eta han barruan zegoen zarata txiki horietan begirada jarri, ez? Eta itxoin. Kaier baterako egindako argazki hautaketa ikusirik, ba, argazki gintza ikastaro bat ere badirudi liburu honek, zeren formatu ezberdinetako argazki asko daude, badaude txuri beltzezkoak, badaude koloredunak, desenfokatuak, polaroidak, kolore berodunak. Nola izan da aukerak eta? Bale, hor egia da, hasierako ezagutu ginenean, eta nik leheno baneukan joera bat, deklaratzen nintzen batez ere hori kontzertu eta zuzenekoen argazkileritzau txuribeltzaren defendatzaile sutsu defendatzen nintzen. Baina era berean hori konturatzen zera batzutan autoiek ere muga batzuk ere sor ditzazketela. Eta kasu honetan baita ere hasieratik garbi izan genuen, ez autu hori txuribeltzean edo koloretan egingo zen, prozesuan zehar erabakidan gauza bat izan da, eta hori, ba, pixka bat espazioak eskatzen zuna, giro horrek eskatzen zuen, nolabait esateko, kolorea demandatzen zuen, baina era berean txuribeltza ere. Biak, zetuzen, pixka bat aztertu genuen, eta batetik txuribeltza zure mundua zen, ordura arte bintzat, nagusi, ez, eta gero, eta horrek ematen dio sobriedade bat, eta bueno, gauza batzuk, ez? Eta irudiak hartzen dute olako zera berezi bat. Ba, bestalde, Gizonako Teatre Kaleri lontan, jo, bazegoen olako horma granate batzuk azteko, ez?
kolore batzuk, kuadro batzuk, lurreko zura, ez? Leioetatik sartzen zen argitasuna. Eskatzen, berak eskatzen zuen, eta nik ustet txuribeltzaren erabilera ondo justifikatuta dagoela, baina era berean, pixka bat, hemen gizonako esperientzia hori aipatzen denean, eta zaletuek, ikusleak, irakurleak, nik ustet kolore informazio hori behar dula, zeren asko hitz egiten du espazio horri buruz, egun haiek ere hori uda beteko ia 40 gradutan ginanan bertan. Orduan holako argazki batean ikusten da, bai, ematen du sauna batean sartuta zaudetela. Bai. Bai, eta gero jo bada oso toki mediterraneoa esan dezagun, badago holako patio bat izugarri ederra eta hor ere argitxoekin eta hor kolorea eskatzen zuen, ez? Bueno, ez dakit. Biek batetik galtzen zenuena, bestetik irabazten zenuen, eta bueno, esan genuen, bueno, ez ezagun mugari jar, eta ikus dezagun, ez? Hasiera baten gure estiloa txuribeltzekoa da, baina koloretako argazkiak izugarriak iruditzen zaizkit, oza, azkenean. Nolabait, kolore edo zuribeltzaren autua izan da, nik uste prozesu honetan, zuk hasieran esaten zenuena, ez? Bueno, ikusiko dugu nora gara matzan, eta pixka bat horri izan da, horri kasu itea izan da, eta nik uste oker bat izango zala, hasieran erabaki, horrelako erabakiak itxitaia. Erabaki pilo bat hartu izan ditugu prozesuan zehar, ez? Bai liburuan eta bai noski grabaketan, ez? Justo hori ba, Jordi Mataseko izleak eneri esan zidan, etzuela ensaio askorik egin nahi aurretik, eta ze horrek ja, nolait ere hildo oso, bueno, itxi bat, ez? Markatzen zuelako eta esaten zidan, gero oso zaila da hortik, ez, errei hortatik ateratzea, eta ez dut hori gertatzerik nahi, eta nik hasi lan zaten nuen, ostea, nik ohituta nago asko ensaiatzera, eta gauzako solan dut eramatera estudiora, eta aldiz hemen, bueno, baina ekoizle bat aukeratzu zunean, nik behintzat errespetatu nahi izate dut, hasiera batean, ez, bere lan egiteko modua. Bestela emaitza izango da betikoa, ez, orduan, bueno, baina hor ere egin behar izan nuen alako ariketa bat, ez. Eta egia da, zortzipistakoan grabatzea, analogikoan grabatzea, zintan grabatzeak, ja jartzi izkizula muga batzuk, eta muga horrek egiten duen alako klik bat, eta batean pizten dizu sormena beste modu batez, ez? Baldin bakizu dauzkazula, 11.000 aukera, eta ezabatu daitekela, eta berregin erabat, eta etengabe, bueno, hortik gauzak ateatzen dira, baina badakizunean toma bakarra daukazula, edo editatzea marroi bat dela, edo zortzi pista bakarria dauzkazula eta ezin dezula hola arbitrarioki gauzak sartzen joan. Bueno, horrek ja, ez, baldintza horrek, muga horrek, teorian, nire ustez pizten dizu sormena eta jartzen zaitu alerta, ez? Eta behartzen zaitu nolabait, toma, egin behar duzun toma hori, bueno, egokia eta behar bezalako izatea, ez? Eta alerta jartzen zaitu. Orduan horrek ere markatu du diskoa. Diskoa oso soila da, oso gordina lehen esan dudan bezala, baina bueno, prozesuak berak markatu baitu, ez, asko. Eta argazkiekin ere bazuk esan bezala. Hasieratik, bueno, ikus dezagun nora goazen honekin, zuk ekarri kamarak eta ikus dezagun. Eta batez ere hori, azkenean nik ustet hango zarata isil horiek entzutean zegoen gako hori. Ze, nire bintzat oso zaila egiten zitzaidan aurrez irudikatzea hori, estudio mundua leheno horretik ere ezagutu izan dut, batokatu izan zaitz egitzea prozesuak, eta esan dakoa guztiz alderantzizkoa zen, eta hori bertan egon arte, eta nik, bueno, nire makinaria gauzoa antxe eramanun bazpare, eta han hartu erabakia, bueno, ontati joko dugu, besteti joko dugu. Ni ba, natorrera bat, esan, niri asko gustatzen zait aurretiaz, ez, teorizatzea disko baten inguruan, ezakizteri buruz hitz egingo duan. Normalean hasitzen zara, ez, eta bueno, bazoaz. Eta igual ideia batzuk zen euskan, baina gero erabat, bueno, beste aldera doa, ez, eta onarketa ariketa bat ere bada, onartze ariketa bat, ez, eta hasiera bat ere horti dator ere bai, ez, hau da hasiera bat izan ziteken beste bat. Beste edozein, ez, deskartatutako ideia pilo bat dago hor, igual baliagarri izan zitezkenak, ez, baina bueno, magia hori ere hor dago, ez, prozesuak berak eramaten zaituela, batzuta mingarria da, esaten zuelako, dauzkazu, nizte da dakit, esaldi biribilua daukazu, baina gero, kantuak ez izuzten, lekurik, esaten zu, kauen, kristona zen esaldia, baina hemen ez da sartuko, orduan, bueno, ebakin behar duzu, moztu, edo aldatu, edo
edo baztertu zuzenean eta hori denborakin ikasten da, esan ez, bueno, ba, hau ez da izango, izango da beste zerbait eta ikus dezagun nora doan, ez. Eta, bueno, diskontatik, ontan badago hortatik desente bai. Esaldiak aipatu dituzu eta, bueno, abesti bat sortu, lau aizeta zabaldu eta entzule bakoitzak ba, bere bizipen eta ikuspegietatik ere ba, ulertzen du, ez, abesti bakoitza. Eta badira ere entzuleak, ba besteen abestien esanaia ulertu eta saltzeko katedra uste dutela daukatenak. Eta agian noizbait, alegindu zaizu norbait, ba, zuk sortu duzun abesti baten esanaia nori eta zuri azaltzen. Gu horren ordez, ba, bueno, nahiago du galdetzea eta teoria bat abesti adibidez, utzi gazteak bakarrik diozu, baina kaieran berriz, gaztelerazko itzulpenean, utzi gazteak bakean dio. Bakean ala bakarrik, nork utzi behar ditu gazteak libre eta zerraitek. Bakean jartzen du, baitu, hemen akatzakia ateratzen. Bai, hasieran uste dut bakean zela, baina bueno, gero fonetikoki igual bakarriko beto geratzen zen, bueno, zentzua. Guri gertatu zaigu entzutea irrati honetako hainbateri, entzutea lehenengo aldiz abesti hori eta pentsatzea bakean esango zenuela. Eta egon konbentzituta bai, esaten du gaztea bakean. Eta gero irakurri, bai, bakarrik esaten du. Bai, hori da, bakean zen hasiera batean, baina gero bakarrik jarren fonetikoki, bueno, kantuak ere badauka hori, ez? Bueno, silaben zea soinua eta bar. Bueno, hor azkenan dago belaunaldien arteko ohiko talka hori, ez? Eta horren inguruko gogoeta bat, ez? Nik uste importantea dela ondoren datorren esaldia, ez? Dela hori gauzak ez dira horrela, gauzak horrela xe daude eta horrek ardatzen duela, ez? Piskat eraldatzearen alde gaudenak, ba hori dela horrek ardatzen duela gure bizimodua, dezakien hola esan, ez? Ba, claro, hor parean dago gauzak aldatzerik ez duen nahi, ez duen jende hori ere bai, ez? Hor parez pare eta, bueno, hor dago borroka hori, ez? Ba, bueno, bai, kantu honetan badako zer esana, ez, horrekin. Eta, bueno, azkenean, bai, belaunaldien arteko, bai, askotan errazkerian sartzen gara, ez, bai, ez daki gazteriarekin, eta kritikatzen eta bar, eta guk geuk ere egin izan dugu hori, ez, eta, bueno, horren inguruko hausnarketa moduko bada. Interesgarria. Jende askok, sendagarri bat bezala hartu du hasiera bat, zauritutako herri bat garelaren seinale izan daiteke hori, musika funtzio sendagarri hori bete dezake. Bueno, hori da beste teorietako bat, ez? Zein da orain artistaren papera, ez? Mundua hankaz gora dago eta nik neuk ere izan dut, diskoa ja erdi egina zegoenean, ba justu adibidez lertu zen Gazako zera hau eta momentu batean esaten zer nabil ni, zein interesatzen zaio diskoa hola mundua hola dagoenean, ez? Eta, bueno, gero beste buelta bat da, azkenean gu sortzaileok egin behar duguna da, ez dakit, mogulo zari entzun nionez, hitzaldi batean bere azkeneko pelikulan, eta esaten zuen, bueno, guk egin behar duguna da, ertasuna bilatu eta ertasuna norberak nola ulertzen duen hori beste zerbait da, baina gure lana edo guk egiten dakiguna hauxe da, ez, eta pixkate hor fokoa jarri zenbat gauzatan, ez. Bai, izan nuen buru janare, bai, horrekin esan ez, zentzua baute dauka, ez, hola, eta, bueno, azkenean, bueno, gure ekinak ere badauka, nik uste, gure badaukala garrantzia, ez, eta ondo ez dugu aldatuko, eta hori iguale taldea abian jartzen zuena, mazazpi urtekin nik baizik izten unortan, erabat, ez, eta orain ere, bueno, hori apaldu zait, azteko bautade bat delako, eta igual, ez dakit, inozentzia den, edo egoa den, nik ez dut mundu aldatuko, baina, bueno, mundutxoak aldatu ditzakezu, eta fokoa jartzezakezu, normalak jartzen ez den tokiren batean, eta, bueno, bide horrek nik uste balio duela, ez, gauzak pixkanaka eraldatzeko, ez. Baina, bueno, hor bada debatea, klaro. Zure ibilbide musikala euskaraz egiten ari zara, arrakasta handiz, Euskal Herrian, eta baita nazioartean ere, urteak pasatzen dira, baina Nafarroan UPN eta PSN euskaren aurka jarraitzen dute, indarrean jarraitzen du adibidez Nafarroa garaia zatitzen duen zonifikazioen legeak, Lapurdin agintariak ekainean Beskoitzeko ikastola iztera doaz, eta mugaren bestaldean euskaraz da hizkuntza ofiziala. Ego Euskal Herrian epaitegietatik etenik gabe zabaltzen ari dira euskaraz bizitzeko eskubidean aurkako sententziak, eta guztia ba, euskara ba, batzuk diotenez berreskurapenetik baino desagertzetik gertuago dagoen garai batean gertatzen ari da.
Euskal sortzaile zain aldetik, nola bizitzen ari zara, gainetik kendu ezin dugun testuinguru anormal astu nago? Bueno, ba, zuk diozun bezala, ez? Oso ondo lagur bildu dezu, gaur egungo egoera, ez? Egango dira ere bai, bueno, motiboak igual positiboago egoteko, baina segun ze garaikin konparatzen duzun, ez? Baina bai, bueno, dudari gabe kezkatzen egon gaia da, eta horrek erakusten duena da, ba, normalizazioa horrendik oso urrun dagoela, ez? Eta hori, ala den bitartean, pues joera batzuek, ez dakit, arduratu egiten haute, ez? Eta uste dut hor badaukagula guk zer esana, eta guk eukez badugu egiten, beste inork ez duela egingo, ez? Eta, bueno, nire, farratin ator, ba, bueno, ez da azkenean, bueno, zonifikazioa hor dago, eta gure zatiketa administratibo makur hori, horrek ere, ba, zer esan ematen du, ez? Noski, baina, uste dut, bai, joera pixka bat, pixka tensio linguistikoa, ez dakit tensioa ditu, itzoso itxusia da, baina kontzientzia uste dut, alakoa txikimendu minimo bat beharrezkoa dela, ez? Hizkuntzarekiko, eta hor, ez da ardura edo pisu guztia egileengan jarri behar, uste dut ekosistema osoak daukala ardura horretan, ez? Bai edabideak, bai hezkuntza noski, hezkuntzatik hasten da, etxetik hasten da, ez? Kaletik eta edabideak eta entzuleak eta egileak eta denok gaude ekosistema hortan eta zen batzutan susmoa daukat hori, ez? Testu ingurua pixka dekitaipon dela, ez? Komunitza egunean hor mai gainean jartzen dugula eta komunitza egunean igual aztu egiten dugula, ez? Orduan ba ni ze dakin alturaltasuna berak bezalako argudioak niretzako ez dira balekoak, ez? Egoera soziolinguistikoa normal honetan eta diglosia honetan eta bueno, azkenean asimilazioa erabatekoa, ez? Horra gerturatzen ari gara eta nire ustez hor badaukagu guk nora bultza egin edo arraun egin, ez? Esaten du kantu batean. Eta, bueno, bai, kezkatzen hau dexente, bai. Zuki bai, zuk ere, zure kameraren bisoretik, ba, Euskal Herriko errealitate kultural, sozial eta politikoari ere begiratzen diozu, zer ikusten duzu gaur egun bisore horretatik? Bueno, bisore horrek leheno esaten izun bezala hori, zarata oso presente dauka, abiadura ikaragarriz goaz, eta nik urteak edo denboran aurrera inala, gerotako ostintego naizera berean baita, argazkilaritza nolabait dela hori, erritmo horren kontra joan beharko luken zerbait dela. Argazkal, bai, badela erraminta bat, erretratatu, beratzen utzi, eta gero aztertu eta gero hausnartu beharreko asnartzea albidetzen dizun erraminta bat. Gero egia da hori, argazkiliritza mota ezberdina daude, niri tokatzen zaite prentxarentzako lan aitea, hor erritmoa bestelakoa da, baina egia bada hori, era honetako proiektuak edo erritmoa pausatu eta bueno, gauzei bere denbora eskaintzea albidetzen dizuen proiektu horietan, ba, sorpresak hartzen dituzula, izan ekosistema kultural bat aztertzen egon, edo izan baso batean egiten ari zanen argazkia izan, txondor bati, dena delako ari. Esan edo, azkenean, nik aldarrikatzen dudana argazkilaritza mota da, behin eta berriz joaten, erretratatzera joaten zaren argazkilaritza estilo hori. Ez? Lehenengoan ikusi ez dezuna, bigarrengoan ikusiko dezu, eta hor loratzen dira. Ez? Orduan, egia da gaur egun ikusten dut, ba hori, abiada honek, goazen abiaduran, pasatzen direla gure aurretik eta gure albotik balio ikaragarria duten elementuak argazkia gateratzeko orduan, eta ez gerala konturatu egiten hor daudela. Eta argazkilaritza bada jarrera bat, modu bat, gauza horietan fijatzeko, askotan alde egiten dute, baina prozesu horrek albidatzen du, ba, eguneko ratazu honetan ikusten ez ditugun gauza horiei barreta jartzea. Bueno, amaitzen goaz, baitugu oraindik pare bat galdera. Zu festak, 21. mendeko musika jaialdiak Euskal Herrian, Jon Urtzelairen saiakera. Izpidean elkarrizketatu genuen eta duela gutxi, ba, Eva Forest liburutopian aurkeztu zuen liburua. Eta bereziki, ba, Euskal musikagintza barrutik ezagutzen, ba, duzuen hon iritzia, ezagutu nahiko luke Jonek.
Zer iruditu zaizu liburua, Gorka? Pues esaten baizu du oantxe nabil irakurtzen. Oantxe nabil denengo zatian eta pixka festivalen, bueno, gehien bat estatu batutako festival, iruita margarren amarkadako, bueno, testu ingura jartzen nabil, ez? Oan naiz iritsi muinera, berandu nabil badakit, baina azken aldian egia esan ez nabil den moraz oso, oso, bueno, ez da, oso okupatuta nabilela, baina hortan nabil irakurtzen bai. Ez da, galdera zehatza zein den edo, ez hori, ba, zer joiten zitzaizun, zer ari zaizun dituiten liburua? Bestari? Bueno, irakurri izan dut bere ikarrizketak eta bere liburua esatik zutu handik ez dudala bukatu eta bar. Bueno, nik uste liburu beharrezkoa zelare bai, pixkate, bai, uste duk egin batez jaialdien inguruko gogo eta badela eta hor badago zer aztertua bai. Baina, bueno, handik esan nahi zute, liburua ez dudala guztiz irakurri bai. Ados, bueno, azken galdera eta amaitzen dugu. Azken bola honetan, Arabako zirkuito musikalean oltza berri bat zabaldu da, Zaballako espetxean. Pariseko espetxe batean kontzertua eskainetakoa zara, Gorka, Fresnesen. Nola gogoratzen duzu kontzertu dura eta Zaballan jotzera animatuko zinateke? Joe, ba, izan zen oso une berezia, ez? Gogoan dut gainera, bueno, azuzik ginela hor Fresnesen eta hasiera baten gure kantua jotzen, eta bar, bueno, jendeak ez gintu erazautzen, euskal presoak kenduta, horiek oso emozionatu zeuden, baina, bueno, beste presoak, ez, ba, bueno, ba, beste igabea, gustora musikarekin da, eta nik zenbait kontzertetan jotzen nuen Bob Marleyen, zera, Redemption Song. Eta momentu batean, alako klik bat, ez zegoen zelistean edo, esan dezago, baina esan, hostia, igual zentzu dauka hemen jotzeak, bai letragatik, bai zeinen kantua den, ba, The Clashen are bai, ez, bueno, hor, ikustu inion, ba, batean, ostia, eta igual baten batek ezagutuko du, ez. Eta, ostia, momentu hori izan zen, behitu, urteak eta urteak dara matzat, eta niretzako izan zen, nolako une, bai, unkigarrenetako bat, ez, nola, hor sortu zen, nolako, pixkate, igual naif txamarra da esaldi hau, baina nolako askatasun gune bat sortu zen hor, jendeak kantuan, zuti jarri ziren bat batean, eta izan zen, ikaragarria izan zen, ez, eta gero nola eskertzen zuten, eta, bueno, aldi bedean oso gogorra, gero ospaiten zenuenean, osea, izan zen oso egun nahasia, eta pixka surrealista dena, ez, baina bereziki gogoan dut hori, Bob Marleyen kantuan jotzean, sortu zen giro, ez dakit, olako bidai bat izan, leio bat ireki zen hor, eta ikaragarria izan zen, bai. Ba, agian noizbait kontatuko diguzu, noizbait Zaballan jotzen baldin badezu, ba, horren berri emanalko diguzu bai, agian, hemen alabedi. Guain ja martxan jarri naiz eta dena da posible bai. Eta hau da guztia, bikote, ba, gure aldetik, ba, bideo paroa opa nahi dizuegu bioi, eta mire esker eskaizketa honengatik. Txuei. Ez duen plazera izan da. Bai. Cause all I ever had, redemption songs, redemption songs. Emancipate yourselves from mental slavery, none but ourselves can free our minds.